Eta bi taldekide, hemen datoz, Ane Agirre eta Mikel Iturriotz. Zuentzako gaia hau da persobana bota dezazuen. Oraingo moda omen da, etxeko balkoian edo terrazako loreontzietan letxuak, porruak, tomate landareak landatu eta azitzea. Zuek etxeko balkoian horretaz ari zarete pentsatzen. Oraingo moda omen da, etxeko balkoian edo terrazako loreontzietan letxuak, porruak, tomate landareak landatu eta azitzea. Etxeko balkoian zaudete eta hori duzuen buruan. Letxugak orain balkoian jarri, zer ote dator hurrena, eta horixe entzutekore euki behar da kemena. Hau esango deta hau esate, nei ez dit ematen ez pena. Letxugak banik balkoian jarri, egingo nuken azkena. Barazkientzat baratza dugu, beti tokirik onena. Moda ugari izaten